Leloa iruditzen zaigu esaldi borobila dela, oso simple emoten dugu, baina oso sakona ere. Geuk, pedagogia arlotik gauden einean, geuk batez be hausnarketa egin dugu, erabakitze prozesu hori zelan egiten dan eta heltzen garenerako erabakitze horrekin aurretik zer gertatu dan. Orduan, iruditzen zaigu, eta horregatik esan dut oso sakona dela, erabakitzeko, benetako erabakitze izateko askatasunez egin behar dozu. Orduan, kontuan izan da, jaiotzen garenetik, bagaudela, diskurtso koesertibo delako horretan murgilduta, desberdintasunez inguratuta gaudela, baina, hor gaude gure desioak egiten, gure nahiak, gure dandana gustoak azkenian. Eta, erabakitzeko orduan, nerabezaroan edo, badeko zure gustoak eginda, eta gertaleike pentsatzea erabakitzen ari zarela benetan nahi dozuna askatasunez eta gezurra izatea, ze hor munduan dagoen ezberdintasun horrek markatuko zaitu. Eta horren barnere, sartzen da ez bakarrik lan munduan erabakitze egitea, baizik eta harremanetarako edo aukeratzen dituzun beste pertsonak ere. Horregatik hori, guk aukeratu dugu hausnarketa honetarako Virginia Woolfek idatzi zuen Orlando, eta horrekin egingo dugu solasaldi dialogiko bat. Eta aukeratu dugu ekintza hori, ekimen hori, evidentzia zientifikoen arabera oso ekimen aproposa, tresna aproposa dalako, hausnarketarako, gero egiten danez, bakoitzak bere etxean irakurketa egiten dau, baina gero taldean egiten danez solasaldi hori, orduan alduntzerako oso aproposa da, eta ikasteko azken batean.